musikula hau ja urte asko da mazki, eta, antolatzeu, bai diputazio eta udaletxeun partetik, baina antolatzitu Esteban Elizondoan arduratzea pixket ze jende ekarri. Normalin kanpotik ekartzitu organistak, baina gero beti zailatzea herriko zehose ipintzen, bai korue, organistak, edo solistak, edo... Eta oin pare bat urte, lehen gurtin, hobeto zan da, komentau ziren, behaien nola daukaren talde bat, kabit hau, nahiz ebera behaieke parte hartu guztako litzei joko bela, eta urtiken azizan pixket, eta ezkaginon Esteban Elizondoi, parte hartzeko goguen eukela, eta baietz. Eta horrexe hasi ginen, proiektu moruko honekin, eta urte bete honetan ondia, pixke konzertu honei behire, ensaiuek eta lan egiten. Azkenien organo romantikoa da, eta orduan pixketa ginen behitzen repertorio alditik ze egin behikien, eta orduan lehenengo zatile da oso romantikoa, merezigaren mendekue da, eta gero ja bigarrengo zatile gaur egungo musiki da, garrengo mendekue, gehi onda bat, eta orduan hor ja abesti batzuk egin izan pianun akompainamentukin izan arren, organukine ondo moldatzea. Eta, ez dabe beste misteriek. Normalien, bai Jose Luis Frantesenakin, beste koru batek lagunduz, bai beti izan da, normalin ez dugu egiten bakarriken. Jose Luis Frantesena eta bilok elkarren konzertu baten hartze du parte normalian. Eta gero, konzertu horren barrun, teo koro bat, teo solista bat ebai, bideon izan dien, eta hola, eta normalian. Konzertu formatuen organukin emate den lehenengo aldinetako bat izango, baina dano da geu esperientzile bai hemen Loiolan bai, azpeitin beste eliza batzutan organukin kantabizen deu, eta bereziki hemen Loiolan azken aldinen itziarrekin boda batzutan dare abestu izan dut, orduan, hortik aurrean ikusten sortu zala, holako formato bateko kontzertu egiteko idea. Danon partetik egon da lan handile egin deu gure aldetik, gure musika eskolan guzti guen lokalien ensaio egin ditugu, organistik bere partetik eta gero nuizin behin juntatzen jungea, gauzak lantzen eta publitzen juteko. Nik uste guretzako hori nola lehenengo aldiledan tipo ontako kontzertu bat emate duguna, lan aberazgarria izan dela guretzako nik uste. Zela, alde batetik dazkeu meretzigarren mendeko obra frantzez batzuk, eta gero organukin partekauta eta alternauta inglesez beste 20. eta 21. mendeko beste obra pare bat. Animatzeko etortzeat, benetan oso kontzertu egarra izan.